Kaixo, ni Patxi naiz, eta gaurkoan Angel Ertxundiren Zoaz Infernura Zana liburuaz hitz egingo dizuet. Historio hau hilketa bati buruz dijoa, baino ez detektibena, baizik eta askatasuna eta maitasuna lotzen dituen liburu bat da. Liburuko protagonista Rosa da, bere senarraren menpe bizi den emakume bat, eta bere barruan daukan sumindura eta mina azalduko dira Inazio azaltzen denean, bere maitalea da Inazio, eta biak erabakiko dute Tomas hiltzea Rosaren senarra. Eta bertan azalduko da tentsiozko eta erruduntasunezko istorioa. Gehien gustatu zaidana liburuan izan da Rosaren bilakara, nola pasatzen dan izetasunetik erabaki bortitzak hartzera, hala nola bere senarra hiltzea. Gainera, idazleak oso ondo islatzen du nola pertsona bat muturrera iriz daitekena gorrotoa eta maitasuna nahasten direnean erabaki drastikoak har ditzazkezula. Azkenik, narratzailearen jolasa baita oso aproposa da, ezagutu ditzazkegulako perspektiba asko, hala nola Rosaren perspektiba psikologoarena edo epailearena, eta horrela gure historiaren kontzeptuak zabalagoak izango dira. Amaiera emateko nire gomendioa partekatuko dut zuekin. Liburu hau ez da arina, baina oso indartsua da. Gainera, tentsioz betetako liburu bat da, eta azken horriraino zer gertatuko den jakin gabe uzten zaitu. Maite badituzu, giza barne munduari buruzko liburuak eta liburuak idazkera zaindua daukatenak, liburua oso aproposa zuretzako, eta hau izan da dena, espero zuen gustokoa izan dela, eta hurrengo arte.